Arratsaldeon Euskal Herria eta zorionak eki! Musu handi balaztana. Lehen pialdu dira bat, baina esan dio telebizan, beste abialdu. Ni WhatsApp abialdu, beraz, bigarren aldi zorionak eki. Bueno, bai, gaur nire eki semiaren urteguna eta hortaiaz gain erreuna, espero du denok hainbat eta hainbat opari jaso izana. Eta ez bai juzu jaso, hemen nire oparia, errezeta goxo bat, erreza, eta gure gaurko konbidatuak nik uste dut guztuko izango duela, ze bere omenez egin dut. Prestatuko duna, bai, espaetiak onjo eta zereal bolekin eta albaka eta parmesano saltzarekin. Parmesano saltza Idiazabal saltza eratik aldatu dut. Idiazabala sartu dira. Baina indiak. Baina, esan nizu, WhatsApp abialdu nizu. Erori nintzen. Katxizlo, etxe. Bueno, baina parmesano gaztarekin. Eta parmesano gaztarekin. Parmesano, jazta. Ondo, hola. Bueno. Zer? Parmesanon inguruko hemen bitxikeri sendo eta potente batek horre, bota, behar ditu jakin. Ni irrikitan etorri naiz horre jakiteko. Eta, gure gaurko gonbidatua ere. Zenbat, Saloa hemen 3. aldia goten dana, 3-4. Lau esango nuke. Laugarrena. Bueno, Saloa eta du etorriko da, Farmakuk, bakizue, bere proiektuaren inguruan, ez dakizuno, pentsat, bere proiektuaren inguruan hitz egitera, hitz egingo du horren inguruan, eta noski, errezeta goxoa prestatuko dugu, nola ez, eta hori dana, aldarte eta giro honean, eta parmesanoen inguruan gehiago jakinda. Bueno, eta Saloai omenaldia zerekin, berez, bola hauek itxeko inbar nituen, erabili behar nuen lehenengotaz, nola da, garagarra, ero espelta, ero olako zerbait, baina, txorieneko historian eta batez ere lantaldean hiltzatuta geratu den errezetetako bat, Saloak egin zuena da, honekin, harto beltzarekin indako hamburguesa batzuk izan ziren. Eta gaina, uste dut, egun hortan lantaldean egon ziren gehienak gero etxean egin zutela, eta oso goxua zeuden. Orduan, nik berdin egin dut, harto beltza ekarri dut, harto beltza beratzen utzi dut, eta berez, bere hortan beratuta izan eskero, egun batetik bestera erabili alda hau. Eta nik bola hauek einalko nituzkeia. Baina nahi hau ditut kosinatzea. Nik gustatzen da gehiago pixkat kosinatzea. Gaina, beratuta badaude, egia esan 15-20 minutuan egosita egoten die, arrozaiteko era berdina, jarriko neurri berdin, harto beltza neurria biderbi ura, eta irekiten jarriko dugu, eta hori 15 minutuan zurgatzen duen eur guztia kanpora. Eta gero, onjoak asunta, ja ez daudenez, lehorrak ibiliko ditut. Hauekin goitu dana urberotan hidratatzen jarriko ditut, eta gero, nastuko dizkiogu, erregoziko dugu barazki pixka bat, tipulatz batzuk, gero zia zerba batzuk botako dizkiogu, eta ingo dugu haragi bola bezala, nasketa bat, baina kasu hontan, haragia beharren erabiliko dugu harto beltza, eta ero onjoak zaporea emango diote, onjo freskoa baldin baituzu erabili, arrautza batzuk heltzeko, gero, nolako ikutu fresko bat limoia salakin, pipermin punta bat, noski nola ez? Eta ogi birrindua gorputz hartzeko, bolak egingo ditugu, eta bi aukera ero frigitu, ero labean eikia. Eta espageti batzuekin jongo dira hauek. Espagetiak, hemen ingen duen estatu batuetako errezeta mundialetako bada, espagetiak haragi bolekin. Haragi bolekin saltzan, eta ero espagetiak. Oso goxua eratzen da. Bueno, guk tomate saltza bat beharrean ingo du olako gazta eta albaka saltza bat. Tomate eramango duela baita, baina kasu honetan izango da tomate lehorrak oliotan, birrinduko ditugu, berakatzatalakin, gaztarekin, albakarekin, olio sorrota batekin, eta gero espagetiak egosteko erabilitako uraren katilu kada eder batekin. Hori dana birrindu eta hori saltza moduan, gero espagetiek. Eta ikusiko zu, labean golpe bat, plater osoa, nik uste dut erraza, ez daukalan komplikazio handirik egia zen, eta umeik eta helduk eta dena jateko moduko. Eta urtarrieko aldaparako... Bai, ez da, hemen eskenean harto beltza kilo erdik euro terdi, 2 euro baino gutxio balio ditu. Gero, espagetia, hori baino merkea horik ez da, albaka ez da garestia, gazta nahi duzuena erabili. Tomate lehorrak, hoxe garestina, baina zea zerbak eta beste dana, merkia. Onjoak, guk lehorrak erabiliko ditu. Freskoak izan ezkero, freskoak erabili, hauek txikitu, gozatu, eta onjoak espai dituzue, perretxikoak, barringorriak, ero nahi duzuela. Ados? Bai. Zer? Bai, perretxikokin osongi. Opari garri zute? Erregek? Bai. Bai.
Bai. Ondo portatu za, orduan. Noski. Bueno. Txoriena ikusteu erregek ez dela eberden. Bai. Bateri dun kuleroitakoak ekarrizkin. Adrillo bat ez dizu ekarri. Adrillo, hori aulkin azpinen. Adrillo izaten zen garai baten, kontatu. azken finen, izaten zen ekonomikako labean sartzen zen, horre eukitzen zen berotzen ordutan, gero atera, bildu eta oean sartzen zen, hankak berok mantentzeko. Oizen, garai bateko boltsa ure beroan ordezkoa. Ja, baina hankak eta ipurdi berotzeko? Bueno, gaur egun, hoxe, eta bestela, hotzen ibiltzeare ikasi merda izu. Bai. Bitu hor, nik ez dakit egia da nero, zuetako igual norbaitek izango. Entzun daukat hor, iparraldeko herrialde askotan, da Irlandan da holan, umeak nahi eta txikitan da holan, karroan eman dakoan, hanka kanpoan ematen dizkitela. Osa, ez dakit... Nik ez dakiko, ira deno ez, argazkin bate hortik ikusiet, elurretan hainbat eta hainbat onako umesietan edo esaten dena ez, olako zean, baina ez dakit. Hemen goraino tapa eta ikusten dituzu batzuk karroan, zerbait balda hor barruan. Begirazten zate, ez dakit. Ez dakit, baina bueno. Bueno, kontu ala errezeta goxoango dela, zegatik, albaka daukalako. Eta albaka daukan dena goxoa. Eta parmesanoa daukena ere, bai. Bai. Jaione, eta biak batera? Pestoa. Bikain? Pestoa. Bueno, nik hemen ingo dana, esan dakoa, nik haraki bolakite ditu danean berdin jeien dut. Tipulinak gaue txikia dira, pare bat hartu, erregoziko ditugu. Eta ero nahi izan ezkero, zehazelbak botaldi ere gordinak, ero egozita, ero kozinatu. Nik ja, sarteo bat martxan daukadanez, hortxe, bertan jarriko ditut, eta nik salteatu ingo ditu pixkat. Eta gero jungo da, nastuta besterekin. Ordan hau erregosten jarriko dut, eta ero jarriko dut egosten harto beltza. Osongi, parmesanon ingurun esateko, gero esango dut, lehenango albakatik hasiko nez, eta zigorra ziden albakan ingurun esaten ez, ze errezeta goxokin daitezken honekin. Hemen ohikoena berdea ezagutzea da, edo honekin kozinatzea, baino jakizuen morea ere existitzen dela, bioik diela erabilinak. Eta hor badaudela erosteko garaien edo bi formatotan aurkitu dezakegula, alde batetik lorontzitxoan edo esaten dena ez, olako landare txiki bat, edo bestela moztutakoa plastikozko ontzitan gordeta. Hemen aholku batzuk erosteko garaien eta gero etxen mantentzeko garaierako esan behar, landare forman erosten baldin badu, fijatzeko kolorean, diziratxu egon behar duela, ostoik egon behar duela ez erorita, baizik eta nahiko tente, eta gero, etxean gordetzeko guain negu biden, eguzkie da on tokin edo utziz, eguzkie matio dizotzak, ez ditu matio bate, galdu iten da. Baino, uda parten itzalera sartzea gomendatzen da, balin eta bero kiskalgarri baldin badago, esaten dena eguzki gogorra baldin badago. Kontrakoz, erosten baldin baduzue, esaten dena moztutakoa eta olako plastiko txotan eta saltzen dena. Bai, txortak bai saltzen dituzte, eskukagak, ero lan baita. Bai, bida, olakotan gomendagarrie da azkeneko momentun, kozinatzen den azkeneko momentun ateratzea eta sartzea jakiri, ez? Alba da. Eta horretaz aparte, uretan ere azkeneko momentun pasatzea. Txorta baldin badaukie, hau da, ostoaz aparte, olako txorta gehiago eukiko balueke, hauek gorde daitezke sukaldeko papera, busti, eta hor bilduta. Eta hola, puskez eta puskez gehiago mantenduko die ozkaiun. Orduan, kontatzeko albakan ingurun hori. Gaur egun, ze garai baten sinismen ugari zeuden albakakin lotuta. Eta gero albakak bi eratakoak, ni behintzat bi eratakoak, enuen ezautzen kolore duna hori, baina hemen ezautzen dudana da osto txiki duna eta osto handi duna. Guk osto handi duna ekarri du, baina bada hola baita osto txiki duna. Bai, hauek izateie mazetatxotakoak, azkenen lorontzi txikitakoak, saltzeienak, eta gero daude baratzan eta sartzeienak. Guk etxean osto txiki duna landatuta izan dugu. Osto txiki duna, eta zaporea hau egia da, begira eta politxagoa dela, handila eta gero erabilpenak, guk hau egiten genduen guarnizioa genukan frigituta, eta eratzen da kurroskari eta gaina zaporea hundiarekin. Bueno, hartabeltza. Hartabeltza, ero erderaz trigo sarrazeno. Ez daukala zer ikusirik gariarekin, ez dauka glutenik, orduan, zeliakoen dako, ero gluten ezin dutenan onartu jendian dako, komendagarria. Gatz pixka bat,
eta tapa jarriko dugu eta egosten utziko dugu. Esan dakoa, 20 minutuan egin da izango dugu, Listo. Ederki. Bueno, abida, sinismenekin lotuta daola esan du Albaka, eta adibidez indiarrentzat oso ikur garrantzitsua izan da mendez, eta hauek tenplutatik oso gertu landatu izan ditue gehien bat freskotasun hori aire freskoa bermatzeko, bai. Izugarrizko lurrine botatzen du, saigo botatzen. Eta kasu honetan, sinismena ere izango litzateke, iotza pertsona hil ondoren, iotzaren gainean ostotxoak edo jartzen zirela, burrengo bizitzako esan liteke olako, nola esaten da, paradisua bermatzeko ere. Bai. Pixkat hortiken. Eta gero begikoak, igual etorriz onatago, hemen mendebaldean edo erabili izan da ustez behintzat begikoak edo, ekiditzen zitulako edo usatzen zitulako, azken finen siniskerik die, baina, hori gutxi gora behera kontatzeko, baina gaur egun gehien bat lotzen da elikadurakin mediterranear dietakin, eta ala nola, pestoa ezinbesteko bada, albakakin iteko, margarita pizzan, ezinbestekotako bada, zertan gehiago. Tomate saltzai eta oikoa da botatzea baita. Hau ez probatu. Zigor, hau ingo bazen itegun ematen minestrone zopa. Hor ere... Baito, iso apuntauta daukadala hor. Iogora. Baina minestronea, karo, eitxera jo nintzen da izan etzen eiteko minestrone bat, baina neguko barazki egin ze. Azkenean minestrone batek badamazki barazki pila bat. Eta gehienak, oin ez dauzkaguna. Orduan, sasoia datorrenean, ingo izu minestrone. Ados, apuntatuta gelditzen da. Bai. Egon izan behiratzen, bat eitea holan, baina neguko, baina triste gartzea. Tuneatu, ezin zen tuneatu negura. Minestronea oso koloretsua, eta hor komenia barazki lexente botatzea, eta ingo zerbait. Ados. Eta oain parmesanoan inguruko lako bitxikeri bat dakarkizuegun naiz eta hau ez den, hau, mengo gazta da. Nola, ez hasi parmesano. Ez da sasi. Hoi da, hola, esan, idiazabal gazta. Izalgo gazta. Hemen esan izan deu, hola Italian badela banketxe bat, mailegu ez barkatu, berme gisa edo abal gisa gazta, parmesano gazta hartzen duna. Kasu honetan, Italiako Emiliano banketxea da, eta kreden maileguak eskaintzeko hori hartzen ditu, eta nori ez pentsa edo zini, edo kasu honetan familiarteko ustiagetegi txikiei hartzen diete. Eta esan bitxie da, olako banketxa hauek ditue biltegik, gazta hauek jasotzeko. Hori horre ez du balioko izatea Oskailu kamara leku berezin bat eman. Berezi, Emiliano, banketxea kasu honetan hau da, Emiliano Zaiga, eta honek dauken biltegie, egurrezko lako apaleakin eta osatu egomen dao, eta iazko urten adibidez, 300.000 parmesano gazta gordeta omen zituen, eta balioa gutxi gora bera hauena, 260 milioi euro. Earraek. Hoxe. Ziztu soinua. Bada, zer, Horrekin jubilatuko ginen, zatik, ez? Gazteri, kontuz, jubilatu, ahi bazea pentsatzen 70-kokin, oain, in situ, esaten dena. Eta erdiakin, nik uste moldatuko nintzela erdiakin. Txon. 160 milioi erdi bana tokatzen da 80, horren erdikine? 80 milioikin? Ez, horren erdie. 40 milioi? Ostra, 40 milioi justu, Hola, gerriko estuti behar pixkat. 40 milioi, egunero angulak ezin jan, baina... nik uste aspartu ginelko ginela angula jaten, 40 milioikin. Eta esango duzu pixkat, nola izango ote da guzti hau? Dena ez da arroxa kolorekoa, zeren eta banketxeentzako ere gastu bat bada, eta izan liteke ere, ustiategiko, familiarteko, ekoizle txiki hauentzat. Zergatik, zein kontu korronteko izan liteke kontu bat mantentza baino gehiago kostatzen dela, olako biltegi bat mantentza, zeren eta, hor atmosfera berezie mantendu behar da, eta gauza gehiago ere bai. Horregatik, klausula batzu daude, eta klausula hauetako bat da adibidez, behin mailegua ordaindutakoan, banketxeak gazta horren merkatuan balio dunan 20% gordetzen du, bai?
Bale. Mailegue hartu duen ekoizleak edo inpago esaten dena edo ez baildu ordainduko, kasu honetan 100% berak hartzen du. Bueno, horraino nahiko ongi, ezta? Bueno, gauze bada pandemiak eragin zuzena izan dula kasu honetan gaztaren balioan eta iazko etxeratze gogor hartan, konfinamentu gogor hartan gaztan balioak bera intzun eta ez horregatik bakarrik, honako Trumpek jarritako arantzelak ere kalte handi intzioan, baina pixkanaka ida berreskuratzen bere balioa eta Hor, polita da, izan gendun, egin duen hemen zu bainako, saltzan izan gendun, ez? Bai. Saltzaneko reportaian, saltzanekoak Iñaki Uribek urtero ekartzen dolako parmesano handi bat, eta nola hori txapela bezala irekitzen dio, hori polita da ikustea, irekitzen du, eta gero hortik juten da atalak atatzen, eta han jendean biztan dauka, eta horregia da, bere sare sozialetan sartzen mazarete, bideo bat Facebooken ero izango du, eta oso polita da, gazta, prozedura, ez da, gaztei, 40 kiloko gaztak, olako bat, ikusgarri. Zea zerbak, espinakak, tipulinakin batera, pipermina, ez paukazu piperminik horrela hartu eta pipermina utza, erabili, eta pixkat erregoziko dugu, eta gero izango da, holan ziar zerbak, 2 minutuan egin dauzkagu. Eta gero, itxoin barko dugu, eukin arte egozita gure hartabeltza. Ingo da nadoin bitartean, gure onjoak hidratatu dira, hauek iragazingo ditut, eta urak gorde ingo dut. Ez dakit zertarako, baina ur hori erabili behar. Ur honek hemen azkenean onjoan zapore guztia. Hori bai, eta bestela gorde. Hori, zerbaitako erabiliko. Elixirra. Elixirra, nola gustatzen jo, elixirra. Bueno, hemen ikusi duzen bezala, egia esan, parmesanoak bere ospea dauke, bere momentun dago, mantentzen da, gaztak ere bai, esanik ez, baina, badie hainbat eta hainbat barazki eta fruta, bidean edo historian zehar, eta urtez urte galdu dienak, ez landatzeagatik edo landatze zuzteagatik. Honi aurre egiteko, Nafarroan olako ekimen bat bideratu izan da, zehazki, Nafarroko 50 familia baino gehiago egindako hazi kontserbazioari esker, lan horri esker, 78 hazi berreskuratu die, esan bezala, galtze hartzienak, eta horietako bada melona. Iepa! Josepa! Konsintron? Sintron. Hemen kontatu izan dut, melon kon sintron bazela baten bat hartzeko saltzezuna. Baina, ez. Melona kasu hontan, angurria edo sandia da. Ez da meloia. Nafarroan meloiari melona esaten diogu, baina kasu hontan hau olako fruta bada, melona izena duna, eta sandia da. Ekimen hau sartagudan eta Donezteben dauden etxalde esperimentalek bideratu du, eta hortik abiatuta melona honen ezaugarrik aipatzeko hazi berde ilunek ditu, 10 kilo baino handiagokoa iten da, eta kanpoko azala dauke, omen dauke bintzat nahiko gogorra. Nei hemen bitxi nahin zaitena da, maiatzen landatzen dela eta urrian hartu zenen, eta sandia edo angurria udako produktu da. Eta nintzen, honek kalabazan itxure gehiago, sasoi horrengatik edo, azken finean, usta horrengatik. Eta, esan bezala, honi eutsi dion herrie kasu honetan Murillo el fruto da, eta hortik lortu izan da. Zapore urrikoa omen da. Beraz, inguru hortan, Murillo el fruto inguru hortan eta gozogintzarako erabili omen da gehien. Baina, Eta zer da, urtzua baita holan hori jartzen dero? Hori ez dakit probatu inbarko. Bida, luzatu ezakegu galdera, zuek probatu alduzuen melona? Idatzi guzue, txorienea bildua eitb.eusera eta argazkiri bazenukete, horrekin, ginga jarrita. Bikain. Behar duguna da, harto beltza egosita izatea. Beraz, itxoingo du, harto beltza egosita izan arte, hau, dagoeneko, inda daukat, eta itxoingo, eta ere izango da, nastia, harto beltza, eta barazki hauek, arrautza, ogi birrindua, limoia sala, beti, haragi bolakite ituzunean munduan etxean. Bolakite jungo gara, eta ero jungo gara fregitzen, eta faltako zaigu saltza, eta espagetia egitea. Eta noski, gure gonbidatuakin, elkarrizketa. Itxoin, txiste bat kontatu ezaket? Melonakin? Bota!
hau WhatsApp taldean batek. Ei lagunak, gaur ligea datorkit eta afari berezi batekin txundituna edet eta pentsatuet meloia urdaiazpikoakin prestatzea. Iradokizunik ze osagai erosi behar ditut? Eta azkarrenak batek, zure kasuan urdaiazpikoa bakarrik. Melon! Hemen daukazue, harto beltza egosita eta, bueno, gorka gariño esaten zuen moduen. Beti, erabili behar duzu gero albontikak gero hamburguesak gero itxeko, apurtu, zereala apurtu behar da, eskuekin. Atzaparrakin. Eta hau desestresanti izan behar da. Bakizu zer den estresantea? Estresantea? Bai, estresantea. Espageti bat erditik mozten perfektuki saiatzea eta beti aireratzen dela zatitxo bat eta hori ikusirik zergati hori bilatzea eta zure bizitza hortan ematea eta horrekin, bueno, A ber, esan nahi diazu norbait ibili dala ikerketa bat egiten hori atzatzeko? Garagardoa desagertu egin behar da eta jendea hemen da gehiago lako gauzatan? Ibili zen, kasu hontan, izan zalantza hau edo galdera hau formulatuzun pertsona izan zen Richard Feynman da esango duzu, zein Kristu zen pertsona hori? Nobel sari bat jasozun fisikari bat izan zen, ez hori bakarri, mekanika kuantikoko formulazio ugari, kurrikulum izugarri luzea dauke, hortiken abiatuta. Gauze da hori, urtek eman zitula, hori, mozketa perfektu izan bertzula, eta horren zergati bilatzen. Gauze da, pasaden mendeko 80. hamarkada amaieran hiltzela, eta galdera horrekin joan zela gaixoa. Beste mundura, eta 2005. urten Frantziako lako ikerlari batzuk edo eman ziotela honi erantzuna. Ez hori bakarri makina bat ere asmatu zuen erditik perfektuki mozteko. Zergatik mozten den edo hausten den bi hiru zatitan erditik, nunbait hemengo kurbatura edo ze hortan, plaks ikusten duzue, horrati da. Indar horretik. Dana, pastaz betetzen nahi zara, Jaiona. Dana, sukalde guztia zikintzen nahi zara. Nik gertun badauket ingenieri mekaniko bat eta galdetu jota izu. Hau nola makina hori erosi gabe erditik nola moztu liteke erditik? Bakizu zein izan den erantzune? Zein? Eltze zabalagoa hartut eta hor bertan egosi erditik moztu gabe. Hor bestaldean italiarren bat entzuten ari bat gure programa, esango du. Zer ari da pasta mozten, ulertu ez duingo, ez agian, eta zer ari da espagetia mozten. Hori italian aberrazio bat omen da. Pasta inoiz ez da moztu behar. Ez da egosi baino lehen, ez da egosi ondoren moztu. Osorik, luzera guztiakin utzi behar da, gero biltzeko eta hori. Eta hemen, egia da, nik hori beti duda izan dut, ez? Ume txikiei nik, nire txikiak, lurrek 3 urtekin, bera jaten du, nik plateren jartzeiat, eta berak. Ez dut imaginatzen lur espagetiako lan biltzen sardezkarekin. Orduan nik egia da egozitakoan, eta italiar guztia parkatu nesatela mesedez, moztu iten didala eta koiarakin jateitu. Bikai? Ja, baina, berez hori Italian ezin da inoiz izan. Debekatuta dago, total. Nik uste bakoitzak bere marka propioa defendatzeko hainbat eta hainbat jarraibide eta gauze iradokitzen ditula eta hori defenditzen ditula. Gero norberak etxen nintzala nahi duna edo alduna. Ez, uzer? Ez, nik esate izut, nik italiarrez eta bereiek esan da, nik ikusi nuen egun batean joan ginen da, bat aldameneko maian da hola mosten hasi da. Makeko otza! Gaina hola, hemen, gure bolak inbar ditugu, onjo bolak, piperbeltz pixkat, gatza pixkat, ogi berrindua erdia botako diotoin, eta hau, hobekin iten dana, eskuekin. Perresia botaldio zuen nahi izan ezkero, nahi zuena. Hau etxean denokin duzu askotan. Orduan, misterioik ez dauka honek. Ados, amantalonen jabea gerturatu da, ez dakit, sarrera emango diogun, pixkat... Eskuazik entzen sortuko? Bai, nik uste bai atzatzen. Ero mingaina alantzen. Ea berak zer aukeratzen duen. Oso ondo, bai. Venga, zaloa ota dui andereñoa barrura. Eta arratzalde hon, espaldiko. Zelan? Ondo? Lehen, behitu du daukin dugu, Jaionek eta nik. 3. o 4. aldia txorien? Ni 4 esango nuke. Nik uste dut 4 bai. 4? Eta hamburguesa famatu gura hiltzen duena noiz izan zen? Lehenengoetakoa, Zer izazien lehenengo aldia? Lehenengo bigarrena, bai. Goxua zeuan, Oso goxua zeuan. Horrai esan dut nik, programan hasiera esan dut, harto beltzakin zerbait imar dut, bere omenez. Eta, ni
artobeltz bolak egiten nahi naiz, baina bakizu etxistea zein dan, ez? Zein. Bola ez baduru nahi, hamburguesa. Ya está. Erresa. Etxiste hori ez dakizu, gai hori. Bai, noski bai. Algún día, ¡pum! Ez nun espero, ez dela berdin. Hamburguesa. Bueno. Elkarrizketa, ni bolak egiten nahi naiz. Hortarako olioakin busti pixatezkoa, eta bolak, eta erringo itxuna frijitu. Esan dakoa, nahi izan ezkero, labean ere, olako erretillo batean jarri, eta labean erretzea badago. Barritu olako espageti batzuk. Goxo, espagetiak frijitu, eta gero saltza bat ingo du gazta eta albakarekin eta tomateakin, hemengo ura, espagetien ura erabiliko dugu, eta ere izango da, oinarrian espagetiak, saltza hori, eta bola hauek gainetik. Eta labean, eta jazta. Segosu da. Seguro baietz. Bueno. Bai, aurkezpen txiki bat indizugu, baina gehi sakontze aldera Zaloa Otadui Farmakuk nutrizio eskolaren sortzailea da, nik uste Euskal Herri mailan behintzat aitzindarietan aitzindariena, ez, maila horretan, eta ikastaroak, urtero hainbat eta hainbat bideratzen ditu, sortzen ditu, proiektu asko bideratzen ditu, plazaratu ere bai, eta guaingoa da azkena nik uste nire osasunean aditua posible da, bai, ez da. Eta honek zetoki dauke gure egunerokotasunean? Bueno, nire osasunean aditua prestaudot eta aurten berriro egingo dugu, geixen informazio larregi daualako elikaduran inguruan, eta orokorrian jende geixena daualako galduta, ez? Zer dan ona, zer dan txarra, segaitxik gaur bai eta bizarrez, eta horregaitxik asmoa da hori, pizkat geixa ulertu hor barruan gertatzen da, nadakan erlazioa jaten dugunarekin, ulertzeko asmoakin, norberan gorputza duetoko ulertzeko asmoakin. Hortik abiatuta. Bai. Praktikatzeko erresa da gero gure egunerokoan? Oso, claro, bai. Eta ikastaro adibidez, bote prontoan bururatzen zait, presentziala edo aurrez aurrekoa da, online bidez izan daiteke? Bueno, oingoz online bakarrik egiten ari naiz, bai. Bai, oingoz bai, ondo, neri kostauen jata aldaketa, ze presentziala beste punto badaka, baina, jendia posik, etxetik inaldozu bai, eta badauka bere, Esan dezu, geroz eta konsienteago garela ez, duda hoiengatik batipat, informazio gehiegi da olako esnatzen nahiga edo lo gaude gandik, elikaduran ingurun. Hombre, nik uste dut esnatzen ari garala denbora guztixan, pasatzen dena da ez dela erresa. Nik uste dut ez dela erresa, informazio larregi, jangarri larregi, dana komplikau da larregi, elikadura askoz basiko hau da. Gizakiak badaki zelan elikatu, baina pizkatori astuin jaku, hainbeste txoramen artian. Orduan, da pizkat, nik beti esaten dut da pizkat amamakin eta aititakin eta, geixen amamekin, beraiekin gehiago gogoratu eta oinarrira gehiago joan. Pizkatari garalako... Oinarrira ez bakarrik gure inguruko produktutara ere bai, ez? Bide batez, zeren eta, horra azkenen informazio gehiagikin dator lotuta gaur, adibidez, X elikagai, super elikagai edo, ez? Ona bezala saltzen dela, baina bihar azaltzeiela igual kontrako indikazioa ditula, hori zer, nola prozesatu hori burun? Nik uste astuin jakulako garrantzitsuena, ez? Naturan parte garala eta naturak ipintzen dabela momentuan bertakoak behar dutena, ez? Superelikagaia izan alda papaia hasten dan herrian bizidan pertsonentzat. Guretzat superelikagaiak dira hemengo barazki, fruta... Babarruna... Bai, klaro, zeba, ez? Garai baten ekarri, Garai baten? Ekarri, babarruna... Baina bertakoa da, tomatea ere superelikaia da, antioxidatzaile pila bat, eta bertakoa da. Eta garaikoa. Tomatean inguruan horbe informazio asko da, tomatea ona da edo txarra, urte osoan tomate ensalada bat, ez da kasentzu larregi. Ez da bakarri zaporeatik. Hori da. Bueno, azkenian badauz elikagai asko berez ez dirala hemenguak ez, baina joan gara gutxinaka horitzen azkenian, nik usteot naturak diseinatu gaitula, orduan, elikagai naturalak diran bitxartian gu hoitzen juten gara beraietara. Ez gara nahituko inoiz, ez gaitulako Neslek diseinatu, izango da, produkto jangarri guzti horietara. Prozesatu horietara. Elikagaiak diren bitxartian hoitzen goiaz, baina bai egisa, beti hemengua, bertakua, garaikua, ez dala ona bakarrik gure osasunantzat, osasun globalantzat, eta beti daude lotuta, ez? Hori oso garrantzitsua. Papaia ipatu zutan, maia zuaizka, metrokua duka, así que urte batzu arroa, euskalo, igual papaia etxeko jango txu. Eta etxeko papaia ez da izango berdina, zure osasunantzat, ez dakin hundik ekarritako, ez bakarrik osasun globalantzat, ez? Azkenian...
Eber ni askotan berez ekologikoa eta esaten dutenean da grasite, edo ez da egitungo, hau ekologikoa eta igual ekarri dute Argentina. Horren ekologikoa ez da. Hori da, bai. Bueno, pixkat gai aldatuz. Urte hasierako promeseten artean edo egoten da, ez? Ola osasungarri modun edo elikagai osasuntxuk eta jatea. Zuk hori nabaritzezu zure nutrizio eskolan? Claro, bai. Nabaritzen dut nire nutrizio eskolan, nire lagun artian, eta ni neube ez, beti. Bueno, nik uste dut, alde batetik politxa dala, beti urte berrixa, pentsatzen dugu, helburu berrixak, eta hori beti dago hor. Bai. Nik uste dut beti dago ala. Finkotako bat, esan genezak. Eta gutxi gora berazen bat irauten duen, honez ikusten duzu gain bera. Bilabete 3 urte osoa, batzu badie konpromesuen mantentzeuenak bizitzarako zu bezala, adibidez. Nire osasunean aditua ikastaroa pizkat horregaitxik, ez? Saiatzen gara gauzak itzen borondate indarrari lotuta, ez? Borondate indarrari oratu eta hortikan ez gara normalen inorra heltzen, porque borondate indarra bakarrira kapasidadia denbora guztizan gauzak ondo itzen egoteko, ez? Eta oso zaila da, gaur egun osasuntxu jatia, orduan, behin ulertzen dozula, behin sentitzen dozula, aldaketa txiki batzuk ze onura ekartzetzun, gerozta errezagoa da. Azkenien ez da zeitzik izan behar, benga, bizartik aurrera, askotan, bizartik aurrera osasuntxu jaten hasiko naiz, emoten du kartzela baten sartu biazarala, izan biharrian kontrakua, ez? Bueno, kartzelan zergatik adibidez, osasuntxu jate hortan, errezetak hola ikusgarri badade, aspergarrik ez dienak adibidez, horre, bai? Hori garrantzitsua da, Baina, badaude, gero eta gehiago, ez? Eta guzti dut, ez? Horre... Osa, jendeak esateu, eske osasuntxu jatea zaila da, errezeta oso aldrebesa, ez da zetan. Edo bestela... Lehenko, amaman errezetetara, amonen errezetetara jun bargara, ez? Claro, betikua. Baina, batzun pentsakera bai izan datxeke eta guain bai ingoet balones fuera, hori, kasuntan aspergarritik badula, zapore gabek diela, motela diela. Zer esango zineke olako jendeari, adibidez? Beitu, bai da gisa, elikadura... nik elikagaia ikusten dut oinarrizko sendagai gisa eta hortan itzen dut lan, ez? Farmazilari moduan. Baina bai de gisa, plazerra oso garrantzitsua dela gauzak osasuntsuak izateko. Plazerra gizakiantzat da oso garrantzitsua eta osasunan orduan. Jangarri zen industriak hori oso ondo daki eta sortu dituzte jangarri hain gozuak, behin horrek probauta, beste batzuk ez jakuzela hain gozuak iruditzen, ez? Lehen mandarina batzuk edo masusta batzuk ziren goxoki bat, eta placer bat oin, kosta gutxe jaku dakagulako nivel hori gorau. Orduan, bai da garrantzitsua gehien umiekin eta gabizenean, eitxea errezeta gozuak, nahi esan gozuak saboreakin, ez? Jolastu. Bai, eta ez du bihar osagai arrarorik, eta ez du bihar, baizik eta hor denboratxo bat egon, maitasun guztizai pini hor errezetari, eta gozuak eitzia, porque sabore kontuan bai gaude pizkat dakagu, pizkat altu, ez? Bueno, nik uste birmodlatuta edo, ez? Claro, guztiz. Baina, zure ikastaroan ikastitako errezetak adibidez, etxean, lehenengo egunetik praktikan jartzeko moduan egongo ginateke? Bai, claro. Eguneko egunen, erresa. Nire asmoa, horrek, errezetak oso errezak dira. Ze hortan be jendia asko emozionatzen da, ez, Jose erreza ze gozua, eta jamata gaina osasuntxua, hori da, bai. Eta esan zenezak ezen bat errezeta ditezun zure errezetategin? Hola, gutxi gora bera, 1000, 5000? Ez, 5000, ez dakit. Ez neban jakingo esaten ez. Baina mordo bat bai, ez? Bai, sukaldia da nire pasinua orduan. Errezetak idaztia, ondiokan, idazten ditut ala, osea, sukaldatzen dut oso, momentuan, baina bai, pila bat. Bera hemen laugarrena dela esan edo aipatu du, kasu honetan gaur ez du errezetarik ekarri, baina onera errezeta bat ekarri izan duen bakoitzen bai, ikusi izan du deula zaloa, mai bete errezeta eta zein, eta hau osona da, eta hau ere bai, ez, hor pixkat aukerak eta hortan. Eta aitortu behar ere, berakin ikastaroa indana hola guain urte batzuk, eta hori, ez, aukerak eta hortan ere errezetak aurkezteko garaien nola izaten zen ze morda, eta baina nondik, hainbeste... Zer horrik, idatzitakok denak? Bai, baina eske oso simpleak dira, zuk badakizu, errezak dira. Baina, simplena batzutan esarengo zenuke, eta noletzen eri bururatu? Bitu ni... Baina denakin.
Baina hori berezko igual da, ez? Osea, ni farmazia eta nutrizioa ikasi dut, baina ni txikitatik neramak bezaten da. Ni txikitatik neramak ezekana, nik nekan, igual frigorifikoa zabaldu, eta amak, ez da, ez dagoela ez erama, hau, honekin eta honekin, berezko igual, niri erreza itxejata, netakit. Bueno, aurra adibideztu izatuta saltxak eta ozpinolioak, hau da, aliñoak garrantzizkotzat jotzen dituzu errezetak aberasteko. Mundu badela, bueno, aitortuz, ez? Zenbateraino da, garrantzitsua aliño bat. Hombre, garrantzitsua da lapikuan ipintzen dugun dana, ez? Azkenian erosten dugu hori barazki ekologikuak, prestatzen dugu dana gehien maite dugun pertsonentzat, eta azkenian batzutan, aliño txiki hoiekin, baiten dugu, bai gatza, bai ospina, bai olixua, horrek izan behar dira kalitatezkuak, oso garrantzitsua, eta gainera sabore punto potente bat emotetze, ez? Eta hori biogu, ez? Jaten dugunean dopamina igoera bat egon alda, placer hori sentitzen dugunean, eta hortarako, horregaitxe gaudainen gantzau eta jangarri guzti hori, porque emoten duten igoera hori lortzia, lortu bio espeziekin. Ospinolio batek erabat aldatzen dizu. Claro, errezeta berdina ospinolio aldatuz. Hori da. Beste, bi errezeta ezberdinak izan aldi. Kasu honetan, gaur zigorrekin eta moduna, hori ez da ospinolio bat, baino aliño, izan liteke azken zinen gehigarri hori edo gozatuko duna. Saltza berezi bat ingo du, eta saltza oso erreza, azkenean guk hemen tomate lehorra dauzkagu, albaka sartu dugu, perakatza tal bat, pipermin punta bat, eta gazta. Gero hemen espagetia jarriko ditut egozten, eta beti esaten duna, espagetiak, Italian garrantzi handia ematen dute, espagetiak ero pasta egozteko erabiltzen duzuen, ura erabili beti. Horrek, urro honek dauka bere almidoia eta honek lagunduko dugu gero biltzen, ez? Bereik horretik izate dute, espagetiak ez direla ostu behar. Baizik eta behin egosita dauzkagunean, erabili behar dugun saltzarekin, nasi, eta orduen itxatzi egiten dela saltza. Ostutzen badugu, hor gaina itezion gero, itxaskorra geratzen dira, geruza horretan ez dira itxatziko gure saltza, eta eskapatu ingo zaigu saltza. Orduan, bak dizu epi gauza. Espagetiak ez txikitu inoiz, eta bigarrena ez ostu. Eta bertako ura erabili, hemengo urronek, ingo diguna da, saltza hau, oin birrinduko olio txorrota dago batekin, baina gero saltza izango da, hemengo ura erabili. Eta honek ez dauka, ez du erabiliko, ez du kozinatuko ez ezer. Eta bolak, hemen, zenba gaude, gaur eta apartan etxean bateko moduan. Denbora juten nahi zaigu, horra izaitu pingan iotik, bai, bale. Ezerrez, hau efregituko ditu, pasta egozten hasiko eta egingo duena pixkat jaso, eta eroia bukatzeko etorriko gara, bale? Minutua. Bueno, lanian jarraituko, hemen jakusten dut, desmadratzen nahi da lantaldea, ez da usilitasun. Ni hemen zerbait serio inaian da. Baina hori bizipoza da, plazerra da, jatea bezala, xe? Bai. Hau bai da la plazerra. Bueno, saltza imar dugu esan dakoa, hemen osagai guztiak, oliba olio txorrota daun bat, oliba olio gabe zer ingo denuke. Hemen egin alduzue tomateak oliotan izaten dienak honen beraien olio ere erabili, nahi izan ezkero, horrek beti zaporea emango dio. Eta hoin berrindu. Hau baino saltza erreza horik ez duzuen sekula zuek zuen bizitzen. Eta zaporez beti, Nik zahatatzen duen milaren jaiune galdutu zuen. Bai, bueno, galdera txiki bat, hemen gaur egun ikastaro hobeko nahi bidezkoa die, baina horra adibidez demagun sukaldean inoiz hasi gabekoa naizela ni, ez? Mailarik badao, mailarik eskatzezu hasi berrientzako edo mai altukoak, badauzkezu eskaintzan 2, 3, edozin, unibertsala da. Bueno, danentzat da, nik emotetzat garrantzi asko teoriari, osea, dauz oso bideratuta, arazo digestioakin, arazoa dakan pertsonei, edo seme alabako beto etxian errezeta vegetal gehiago nahi da bena, apuntatzen dira baita osasun profesionalak, eta baita sukaldarixak, nahi dutela, nire sukaldia oso basikoa da, ni sukaldari bat apuntatzen danean, emotezta, baina pizkat ideia horrekin osasuntxuago elikatzeko, baina, apuntatzen dira nerabiak, ez dakitela lekale batzuk prestatzen, oso erreza da, baina parte teorikoa dalako garrantzitsuena. Niretzat oso garrantzitsua da jendiak berriz ere sinistia elikagaian garrantzia oinarrizko sendagai gisa. Orduan, danontzat bideratuta dago. Eta errezetak zu bak oso erreza dira. Bueno, politek, nik esango nuke ikusgarrik.
Ikusgarrik, Eta, bueno, horren lekuko da, hemen aurkeztu izan dizkiguzun, hainbat eta hainbat, bueno, hasi harto beltzan hamburguesa hartatik, izan zela bapaten hemen, buah! Eta etxe askotan, etxen adibidez bat, gelditu dela hor, betirako. Hemen nintzen okerrez banabil, onako batata eta dilista gorri tortilla moduko bat, dala ere bai, nintzen nun, orduan, bueno, aukerak milaka eta koloretxuk denak, orduan, bueno. Bai. Simple kenduke esango, erresak iteko bai, hori da. Bai, eta saborea handikoak dala, esan dugu, garrantzitsua. Nik uste horzuk esan duzuen, garrantzia da hori. Jentea ez bildurtzeko lako, ez tala beste. Bai, hasieran igual osai batzuk eta lortzen, baina gero, gaur egun eskura dauzkagun mila gauza eta ez dagoela inungo komplikaziorik. Eta berriz berreskuratu behitu, osasun kontuan, askotan errepikatzen dugu ikastaruetan, behar dugula, heldu gara punto batetara, behar dugula norbaitek esatia zer jan behozun, zer dutan zen, eta hor pizkat galduen garala. Eta sukaldian baita, Osea, ez dela izan behar da nahin zehatza etxian. Berreskuratu behar dugula norberak probatzea, eta behitu, saloak esango du asenarioa ipintzeko, eneri asenarioa, baina beto ipiniko zatau. Hori landu inbiadu gehiago, ez? Hori hemen askotan aipatzea, bakotzak gero bere gustoren bardola, osea, zuk oinarri bat ematen duzu, baina gero etxean zeatik ez moldatu. Ez daukat nik harta beltza ez daukat, baina arroza daukat etxean. Arrozakin hartu eta arrozakin berdin aldugula, ez? Eta bakoitzak gero errezetan moldatzia, ez? Neri ikastaro presentzialetan humusakin adibidez, ez? 12 pertsona egon eta batek aso gozua eta batek neri humusa ez jata gustau, itxoin ez jatu gustau. Eta pizkat aldatu eta, holan bai, holan pila bat, ordan. Hori, karo, norberak, azkenian nik rezetak nire gustora idazten. Hor, amaman kroketan errezeta ikutu ez duzun bitzartean, amaman kroketa hori sekula ikutu. Ezin da baina saloa, jaion eta zigoren errezetak horrek moldatu, mesedez. Txoi, kroketa ipatuta. Zaloan gomendi hori garrantzitsuena eta denak apuntatzeko. Kroketak nola frejitu? Olioa, bueno, hori zuko beto azaldu. Ez, hori zurea da. Hori zure usta da. Bueno, gauza guztizek dirala, bueno, borobillak nahi duzela frigitu, beti frigitu behar dirala, olixo askotan eta guztiz. Honena hori da. Urpera, zebezela erditik azten da olixo hori, guk dakau oliba olixoa dala, dauan olixorik osasuntxuena, baina behin berotuta ja ez da hain osasuntxu, orduan. Ez absorbitzeko olixo asko? Honena hori. Bai, kroketak egiteko honena hartu, lapiko handi bat, betiko, freidora bat. Hori etxian egin bat gau, lapiko bat, bete, eta auki hortarako. Hori da. Eta olio bero. Hori da, lantaldeko bat bekaino pixkat olazatuta dago ez, harridurarekin, bueno, esan nahi duna da, azken finen, olio gutxi jarrita donutxari nola itzen zaio erdin zuri parte hori eta hortiko sartzen da olioa, hori da esan nahi duna. Eiten du olio gutxikin pentsatzen olio gutxi hau, baina osasungarriago dela, baina pasau alda olixo guzti hori absorbitzia eta bestela ez, bertan bota ez ikutu, atara kontuz eta ez da be. Eta olio gutxi xurgatzegoela. Hori aspaldi baten zaloak emandako gomendio bada eta etxean ere gelditzeko etorri zena. Galdera txiki bat, zure ikastarotara joateko, bertan farmakuken eta bestela zu moitzentzea, hau da, elkartetara, herritara, eskolatara, badago aukerarik? Bai, klaro. Eta? Nora behitu behar da, edo nola da? Bueno, nik Instagramen daukat farmakuk nutrizio eskola moduan, hor dau telefonua, eta bestela telefon hortara. Ni naiz pizkat amama moduan, osea, telefonotik deitu edo WhatsApp bat dira. Eta hola, behar du azkenen, lehenengo harreman hori, ez? Hori da, bai. Sekul ez da faiatzen horrek. Hori da. Metiko, zuzenekoa. Horrek ez, Jo. Listo. Hau, eta errezeta egia esan ez da zaila, eta guk, egin duguna hartu beltza, baina zuen haragi bolakero, etxeko haragi bolakero, zuen aman haragi bolakere errezeta hontan goxo geratzen dira, baina probatu saltza, benetan bitxia beratzen da, bixia, eta erreza da egiten. Eta, emaitza, plater bakar moduan, emintxe, biharko baskaria. Jaione, haitxeu. Bai. The process is like this. Hartu. Huerizko jara. Ez da beharko jara hori frantzesan asmakizuna dela. Hala, pues. Hartu, altzau, eta iskina batera eraman. Altzau behar denetan, eta iskina batera eraman. Eta gero, telebizan, ez da oso fina batzen zurrupatu. Baina, Saltza erositze izot. Espaguetiak, egia esan.
Noiz daude, nori ez aigu gustatzen espagetia. Zuen etxean jaten dira. Hombre, Gaina gaur egun dago danetik. Pastan munduan daude, dilistakin indako pasta, espeltakin, danek di. Boa, nola nabari zaion limoia, bai, eharra dola. zego zuan. Puntadoa limoia nabaiet. Egia da, beti limoia, gin tonik emakarrik imaginatzen dugula, baina holakotan ere, pastari kriston puntazo. Eta hemen, pistatxoak. Egun baten probatu, pistatxoak birrinduta gainetik botatzen, pastari. Seguro. Oso. Indezakegu tratu bat, Zaloa, errezeta hau zuretzako, eta zuk ordainetan beste errezeta bat guri guk hemen prestatzeko. Hori da. Venga, primeran, hombre. Bitu, hor, bestela, lana besteko. Hoi da, bai? Bai. Ba, Ba, Salva, placer bat izan da berri hemen izatea. Eta Plazerran bakizu, iria. gure atiak irekita duen edo zuen arte. Mila esker. Eta zuei ere eskerrak hemen izatearren. Eta bihar, gila, usta gaien, bai, beti bezala, Bete bezala. ez utzik egin, Agor. eta honegin.